arratsaldeon, eta ongi etorri Jakindek antolatzen duen Jakiminak ekitaldi honetara. Batzuek hemen zaudete, Akordionek dakan areto honetan, eta beste batzuek etxetik eta ongi etorri dira. Gaur ostiral arratsalde honetan, ekitaldi honetan, interes eta nahiko berri eta gaurkotasun handikoak esango nuke entzungo ditugula. Hasteko nire izena Jose Maria Rodríguez Ibarre naiz, Jakindek kidea naiz, eta honetan baita ere zeiteko presidentea zein da Donostian kokatuta dagoen ikerketa teknologiko zentro bat. Eta gure aurkezlea Nahira Rodríguez, hor dakagu, bere Zumaiarra, ingenieritzak Tenonen ikasketa egin zuen, ingenietza industriala. Rhode Islanden izan Erasmus, Unibertsitatean Erasmus, hilabete batzuk. Gero MIT Bostonen kokatuta dagoen unibertsitatean baita ere karrera bukaerako proiektua. Handikan Londresera joan zen Imperial Collegera 3 urte eta piko uste, tesia biomekanikan egiteko. Eta gero beste 2 urte pasa zuen Londresen bertan umentzako ospital batean, ospital pediatriko batean. Han, ez dakit kontatuko digu, baina kirofanoan ibili izan sartuta, naiz eta ingeniera izan, kirofanoan sartuta, eta uste lehendabiziko gunean hankaz gora eroita baita. Hortik aparte, gero bukatuta esango denuke 7 urteko buelta, munduan zehar, bueltatu zen Arrasatera, Mondragon Unibertsitatera, 2 urte pasa zuen, eta orain darama beste 2 urte Tenonen irakasle bezala, eta baita ere Iker Baske Research Fellow bezala. Orduan, gaur dakagun hemen izenburua kasue, ingenieritza, medikuntza, erronkak, nola bide lagun, nola ingenieritzak lagun dezake medikuntza inguruan, hau da, berez gaian ikusten nahiko interesgarria, ikusita azken urte honetan nola gabiltzan pandemia eta berriz denok gogoakin zientziak zer lagun dezaken eta teknologia zer laguntza eman dezakete aurkitzen garen egoeran. Eta entzungo dugu, gaur, Nahirak medikuntza eta ingenieritza inguruan zer konta dezake. Zunean, Nahiara. Eskerrik asko den nahi hemenetatik baita. Eta, aurkeztuan bezala hitz egingo dizuet pixka bat, nik ingenieri industrial naizen aldetikan zein izan deten edo zein ikusten deten indaitekela ingenieri bezala medikuntza laguntzeko eta medikoi laguntzeko. Eta hortako hasiko naiz argazki honekin. Badakizu zer dan gelau, zein iruditzen zaizu dela gelau? Teatro antzeko bat ematu, ez? Hau da ebakuntza gela bat. 19. mendean ebakuntza olako geletan itezan. Eta inglesez, kuriosidade moduan kontatzen dizuet, Londresen doanean eta jutelenean ebakuntza geleta behaien deitzen diote operating theater. Ze azkenean haientzako gela bezial anfiteatroa bezala. Horre hotezan pazientia erdiko mai hortan etzan da, eta inguruan bisitariak ikusten pixkat abertze pasatzen zan, ikuskizun bat izango da zan bezala. Eta hori, ikusten zuenez aldatu indar eskerrak. Eta gaur egun ikusten baldin badezuen nolako adian ebakuntza gela, olako itxura gehiago daki. Orduan, argi ikusten da teknologiak zer ikusi bat izan dula medikuntzan. Lehenoko gelatiko haingoa, eskerrak, askoz teknologia gailu gehiago daude, aparatu gehiago daude, eta medikuei laguntzeko aukera gehiago dakagu. Hori ikusten da baita ere, fijatzen bat zerate adibidez, 2019an zenbat patente eskatu zian, eta ze arlotan eskatu zian, lehenengoa zen, komunikazio digitalak, ez? Hori ikusten dugu gehiagoz eta indar gehiago dakela. Baina bigarren nahia zen medikuntza. Horrek izan nahi du medikuntza arloan, teknologian inguruan berrikuntza pila daudela. Ingenieritzak edo teknologiak orokorrean, baita ere fizikariak, kimikariak eta piloa laguntzen dutela medikuntza hori edo osasuna hobetzen. Eta hori ze azkenean dalako denoi interesatzen zaigun gai bat, ez? Denok nahi dugu hemen osasuntsu izan, eta hori ikusten da zenbat patente, zenbat saiatzen gehan gauzak hobetzen. Eta zer da, hola orokorrian, zer lortu nahi da, ez? Zein da erronka hori medikuntzana? Dula urte batzuk nahikoa zen adibidez hanka galtzen bat zenun, egurrezko hanka bat jartzen zizuen, aurrean. Gero hori pixkanako hobetzen juntzan, implantea geroz eta hobiago dira, robotika sartu zen, eta bat. Eta zer lortu nahi da? Lortu nahi da soluzio bat betirako balioko dizuna.
zuk ez dezuna implante bat. Arazoa baldin bakazu, berez nahiko zenukena izango zen, hanka sortzia. Arazoa dakat eskuan, esku berria sortze zait. Hori da, pixka bat lortu nahi dana. Eta sortzia gauzak ez esku bat denentzako balio duna, baizik eta nik nahi dut niretzako dan eskua nire gorputzera pegatzen duna, nire beharrei erantzuten diena. Eta horri pixka laguntzen dituna edo zeintzu dian erronka nagusia medikuntza deitze zaio lau P medikuntza edo, P lau medikuntza. Eta zeintzu dia P horiek, ez? Alde batetik, nahi du medikuntza izatea, prediktiboa eta prebentziokoa. Hau da, gaixotasunei aurre nahi dieu, nahi dugu jakin lehenotio zein gaixotuko da, zeba gaixotuko da, nola aldet ekiditu pertsonari gaixotzea, eta gaixotzen bada, nola dakat iragartzia ze pasako da. Azken finean, oaniten nahi gana baita ere, birusaik nola aldi hogin aurre, ze alde esan gertatuko dara. Bestaletik, geroz eta garrantzi gaio hartzen nahi da baita ere parte hartzailea. Adibidez, pentsau bat, rehabilitazioan, edo esaten baizuen botika batzuk hartu behar dituzuela, medikuak hori esatea daka, baina pazienteak ez badu jaraumenik egiten azkenean, alperrik da. Hortan teknologiari askoa da laguntzen parte hartzaile hortan. Eta bestaletik, lehena komentu detena, pertsonalizatua. Nahi dena da, soluzioak izatea zuretzako, egokiena. Zuzean pertsonantzako, zer den egokiena, nola aldu medikoak zuretzako egokiena izango da soluzio hori aurkitu. Eta hortako, zer berdeu, informazioa. Aurreko jakiminako txarletan, entzun dezu baita ere pixkat informazioen inguruan, zitzein zitzaizuen, alde baterik pixkat filosofia aldetik inteligentzia artifiziala eta baita ere urkokitzein zizuen ziberseguritatea, baina esate detenean informazioa, esan nahi dut informazio klinikoa. Ze informazio kliniko dagor laguntzeko medikuei. Alde batetik dakagu genoma, genetikakin zerikusia daken gauza. Hor sartzen da asko bioinformatika adibidez, gure ADN-a gehitzen du, genetika gehitu, eta ikusi, datu hauek neta hau, dakat esatia, dakazula aukera asko izateko adibidez, minbizia, horrelako gauzak. Gero dazkau bioseinaleak. Segun ezetako batzu badaituzue mobilak edo smartwatch eta olakoak hartzen dituzena pultsazioak, pultsazioa da bioseinale bat. Bioseinalea da gure gorputzak ematen dituen seinaleai, horrela ditzen zaie. Edo kardiogramak ikusteko zure bihotza nola dijoan, eta bar. Gero dazkagu baita ere datu klinikoak. Gaur denak aiga itxaiten labik zesaten dut, algan erritikatea edo ez. Azkenean ze datu ibiltzen dira. Hospitalizazioak, ze adineko jendea dagoen ingresauta, zenba denbora, datu guzti horiek demografikoak edo dianak, baita ere pilo bat laguntzen digute, gaixotasunei aurre egiten eta erabakiten ze erantzun eman horrelako gauzei. Eta nik nire ikerketan gehien erabilizan detena dira irudi medikoak. Hementza denetatik zenbat edukidezu adibidez X izpi bat edo zerbait inda zuentan. Inork ez. Bat, bi, oso ondo zaudete, lau. X izpiak edo ekografiak, resonantziak, olako gauzak iten dira jakiteko gure gorputzan barruan ez, adibidez, ez bat puskatzen daunean, puskatuta don edo ez. Eta hemen dakau, adibide bat, lehenengo X izpiana. Hori izan zen, 1995an, Prof. Röntgenek asmatu daukituzun, eta nahi gabe izan zen. Zeon izpi batzukin, beste gauza batzutako lanian, eta bere maztiai nahi gabe apunta zion, eta ikusizun eskua ikustezala. Azala ez gain, ezurak ikusteziala. Pentsatu nahi dut horko bulto hori eraztuna izango dara. Ez dela zozerrarua zekan eskuan, emakume hori. Eta orduan, etzekiten zertzan. Eta horretik ditu zion X edo isa izpia. Ez delako segun uste gertatzen zen hori. Eta ordutikan, pilo bat aurreratu dugu, ez? Leheno bide irudiak zian, gero irudera pasaginean, volumenak ikustera, eta bain laude baita badakau. Laude deitzen da, irude, baina denboran zehar. Ikusten da volumen bat, baina mugitzen. Eta nahi dizuet erakutze baita bideo txiki bat, Jens Fram izeneko fisikalariak dula gutxi intzun asmaketa dimentsio baten inguruan. Honen lortu zuna izan zen, resonantzia magnetikoan velozitatea asko azkartzia. Orduan, argazkiak askoz azkarro atatzia.
Horrekin zer lortzen da, argazki bat izan berrian, bideo bat bilakatzea. Eta zer gauza lortzen dira horrelako resonantzia magnetiko batekin? Horrelako bideoak. Hori da, resonantzia barruan, pertsona bat, kantatzen edo ez da, eta ikuste zaio mingaina nola mugitzen dan, ezpaia nola mugitzen dian. Orduan, horrekin, nik aukera izan nuen James Cramen hitzaldi bat entzuteko duela urte batzuk, eta ikaragarria izan zen. Honek pilo bat lagunduko digu ulertzen ze pasatzen da gure gorputzean. Oain arte pentsa sartzen zizuela hor barruan, atatzen argazkia, eta argazkia zen momentu batekoa. Honek aukera emango diguna da ikustea, arazo bali mazkazu adibidez tragatzeko, ikusi nola tragatzen dezun. Zure bihotza zozerra egiten badu, ikusten da nola mugitzen da. Orduan honek, ikaragarrizko iraultza suposatuko du, eta dula gutxi indako asmakizun bada. Eta orduan gaur nik zeiten dut, ez? Irudi hauekin. Ideia da irudi horietatik irude modeloak sortzia. Kasu hau da, adibidez, aurpegiko gaixotasuna zekan mutil batena, gutxi gara behar zuen adinekoa, eta hor genekan aukera irudi horietatik, irudi mediko horietatik ikustekoa bai azala eta baita ezurra. Gero nahi balin behar ikusi muskulo bat, aldezu esan, nahi dez fijatu muskulo hortan, ez? Azkenean zuk erabakitzen dezu, ze zati interesatzen zaizun. Eta horiekin itea dago, gauza pila bat. Eta nik hemen azalduko eskizuet, adibide batzuk ematearen bi aplikazio. Bat izango zen, irude inprimaketa, eta bestiak kirurgia virtuala edo bakuntza virtuala. Irude impresioa, ez dakitzuek, zuetako batzuk igual jaingo dezu ez zer dan, baita ere zaio fabrikazio aditiboa, eta hemen Euskal Herrian nahiko indarra hartzen nahi da. Jarri ditut berri batzuk Euskal Herri ingurukoak daudelako enpresa ezberdinak arlo hortan, bai makinak saltzen, baita makina berriak eraikitzen, eta enpresa ezberdina baita ere modeluak sortzen medikuentzako edo berdinantzako. Azken finean, daude teknologia ezberdina daude irude inprimeketan, baina orokorrian denekite dutena da kapaz-kapa, ez horretik eitzea aditiboa, kapaz-kapa materiala jartzen jun, zuk azkenean irude volumen hori lortu arte. Eta hemen ekarri izkizue baita ere, adibide batzuk, gero bukera nahi baldin badezue gerturatu material ezberdinekin. Hemen adibidez, ikusten dira arteria ezberdinak eta hori ikusten dezue flexiblea dela, horuntzi izkizuet beste adibide batzuk gorra dianak, eta horretik dakaguna da biomodelo ezberdinak sortzea. Zer da irude inprimaketan eta zer ez beste teknologia bat erabiliz? Geometria bat oso komplexua dialako. Ez da bat erreza olako geometria komplexuak teknologia tradizionalekin sortzea. Eta horregatik, irude inprimaketak ematen digu aukera berri hori leno etze hona. Eta askotan pasatzen danez, ingenieroek dakau tendentzia pixkat problemak guk asmau eta soluzioak ebai, ez? Orduan, zuek ikusteko ez dala horrela, jarri dizuet bideo bat Jon Zabaletana, dala Donostiko ospitaleko zirujano bat, eta pixka bat beha azaltzen zertako, ez? Zertako balio dute biomodelo hauek, edo zergatik aldia izan lagungarriak medikuntzan. Irudeko inpresioak medikuntzan ikaragarrizko laguntza ekarri dugu. Batez ere, eskanerretikan edo resonantzetikan lortu dezakegulako gaixo konkretu batek daukan gaixotasuna eskuetan izatea operatu horretik. Onduan horrek, zirujauari laguntzan handia ematen dio, zuten garelako kirofanora zehazki zertopatuko dugun jakin da. Bereziki garrantzitsuak izaten ari dira, adibidez, tumore, toraziko paretako tumoreak daudenean, gaitasunea daukagulako, bizpatxoan, saiesak moztu, eta plakak performatu ondo jarri bere lekuan, eta dola kirofanan horretzen ditugu 2-3 ordu zirurgia bakoitzean. Adibidez, eskuetan daukagun modeloan, tumore bat ikusten da, bigarren, hirugarren, eta laugarren saietsak infiltratzen dituen, eta justu hemen, ere, bizkarraztu gabarekin, kontaktuan dago, kasu honetan, kirofanara juten zehar, informazio zehatzarekin eskaner bat ikusita
imaginetu bertzean nola den, nahiko informazio zertzalkagu, baina ian behin eskuetan aldatunean, daukazun informazioa eta usuari esplikatzeko gaitasuna asko handitzen da. Orduan ikuste duzue, nola modelo hauekin dakagun erakuntzaren gora murriztea, baita ere parte hartzailetza hori bultzatzen du, pazienteai batzutan, esplikatu ezkebetu dakazu, tumore bat, hemen da hemen, igual ez da horren erresa ulertzia, baina imprimitzen badezu eta erakutzi, hobeto ulertzen dute baita ere zein godezun ebakuntzan, ze espero dezaketen, eta orduan, holako gauzetako laguntzen du. Beste adibide bada, hemen ekarri izudetena, dena maskara antzeko bat. Kasu hau izan zen, lankide batzuk diseinatu zutena, Eibarko jokalari batentzako sudurra puskatu zulako. Orduan zekan sudurra puskatuta, eta babesteko edo, esan zuten, jarriko dizugu maskara bat, eta horrekin jokatzea dakazu, eta oso golpe handia balin bada, honek ez dizu babesten, baina, golpe txikientzako behintzat laguntza hori ematen du. Hortako zeiten zen, etorri zen jokalari hau unibertsitatea, atazitzaion eskaner bat bere aurpegiana, eta gero hortikan alderantzizko ingenieritza deitzen da nahi ibiliaz, irudetatikan, pixkanaka, juntzean diseinatzea, beretzako pertsonalizatutako maskara. Eta pertsonalizatutako gauzak, horietaz hitz egiten, argazki hau jartzen dizuet. Hau da, Donostiko udaletxea aurreko igandean. Badakizu ez dakit jarri ziren argi moriak Donostiko udaletxean. Igandean izan zelako gaixotasun arraroen nazioarteko eguna. Eta gaixotasun arraro eta hitz egiten duenean, garrantzi asko dake olako soluzio pertsonalizatuen. Gaixotasun arraroa ditzen zaio, 10.000 pertsonatikan 5 kasu baino gutxiotan gertatzen dianean. Eta Euskal Herrian, 15 urtetik berako 1.350 pertsona inguru daude gaixotasun arraroekin. Orduan, gaixotasun arraroentzako bereziki garrantzitsua da ikerketa, bereziki garrantzitsua dira horrelako teknologiak. Eta lehen aipatu dena, Londreseko ospitale hortan lan inuna, deitzen da Great Ormond Street Hospital, eta ospitale hau da nahiko berezia da pediatrikoa eta soilik gaixotasun arraroentzako. Hau da, hanka puskatzen badezu, ez zoaz ospitale horta, horreuten dira jaiotzetiko gaixotasuna dituztenak, edo minbizineko larriak, eta bar. Eta nik opinun aukera, ikuste zuen bezala, ikuste zuen ondo zaintze ginala ez, hau da, goizetako bilera batian, ikuste zueneko janari genekala, hori da, medikoekin bilerak ukitzaitu zuenean oso goiz izaten dialako, goizeko 7:00, orduan, pixkata animatzeko, baita ere, txokolate pixkate ukitze genuen. Eta horreiten genuen lana, ingenieri eta medikoek, ume hauentzako tratamendu inovatzaileak, berriak, ahalik eta egokienak aurkitu nahian. Hemen dituzu adibidez, gure 3 paziente, nirean talde kraniofazialean. Orduan, gure gaixoa zian buruko edo artegiko gaixotasunak zituzten pazienteak. Eta normalean oso gaztetxuak. Zau izaten da zerbait, normalean jaiotzetik jadakazuna, orduan jaiotzezea momentutik haste ginean haiek tratatzen. Eta hori izan zen adibidez Tesaren kasua. Tesa jaio zen sudurri gabe. Eta honek, arazo pila bat suposatzen zituen, baina ikusten zuenez nahiko ume zoriontsua esan dalare, ez? Eta etorri zian, hau ezian Irlandakoa. Baina etorri zian Londresera laguntza eske esaten, baina umia azten zijoan, jarri zioten arnaz hartzeko, lekuan beste aparatu batzuk, eta baina esaten zuten, ume hau eskola azten daneako, ondo gozale ukitzia, nahiz eta ez izan sudur erreal bat, sudurrantzeko zerbait, ez? Azkenean, eskola hasi eta ume gaixua bate sudurri gabe, hortako soluzion bat eske etorri zian. Eta zein genuen guk? Zirujano plastikoa eskatu genion moldeatzeko, masa bat eman genion, esan genuen moldeatu, nola izan beharko luken pertsonaren sudurrak. Moldeatu zuen, guk hori eskainatu genuen, eta imprimitin genuen. Eta tesai jarri genuen. Ez da sudur perfektua, baina ez dakizu ez ilusio intzion behai ikustia, ez zara horren ezberdina bestiekiko, ez? Antzeko gozara. Baina, ze pasatzen da umiekin batez ere. Zu jartzen dezunean sudur bat ume batetan, sudur tamaina hori hemendik 5 urte eta txikigia izango da, ez? Eta berez berdezu soluzio bat adinakin aldatzen joango da. Eta hori lortzeko
edo bideo hortan, hasi ginen ikertzen baita ere material adimendunak. Orduan, hori materialak dakena forma memoria deitzen zaiona, ez? Orduan, hemen ikusten duzuen adibidez da nitinol izena duen metala. Horrei zuk aldiozu esan forma batetik bestea pasatzeko seinale bat ematekoan. Adibidez, zuk bero asko jartzen dezunean, pasatzia forma batetik bestea. Orduan, zuk imaginatu, alko zenula sudur bat jarri ume batei, ez? Eta gero zuk seinalea kanpotikan eman, eta sudur hori aldatzen jutia. Hori ikuste adibidez, hemen ingeluna izan zen urberua bota. Ikuste zuen ura botatzekoan, forma aldatzen. Orduan, zuk esaten diozu, hasieran ze forma nahi dezun bukaian zein, eta ze seinale. Kasu honetan zen berua. Orduan, bere horrekin ikuste duzue nola aldatzen dijuan. Orduan, ginen probatzen material ezberdinekin, geometria ezberdinak, eta hor, oraindik asko dago ikertzeko, baina, gauza dexente egin daitezke arlo hortan. Baina zer da, azkian komentau detena, ez? Berez nahiko genukena. Hori baina, oraindiko bia izango zen, tesai sudur bat jartzea. Egitazko sudur bat, ez? Beretzako indadaon sudur bat. Eta hori, nahi du neurri batien egun ingeniaritzak. Batzutan ikitzen zait, prentxan gehiegi itzaite dela zenbat lortu da, oraindik ez gaude organoak sortzen, ez ditugu organoak inprimitzen, baina gaude bide hortan. Eta ni pertsonalki ezurrak inprimitu nahian. Arlo hortako, iten dauna da, hemen dazkan. Horrelako estrukturak, ez? Orduan, gu ingeniari bezala, iten dauna da, estruktura hori diseinatu. Gero, lan egiten dugu biologoekin, biologoek zeiten dute estruktura horietan zelula jarri. Eta gero, material zientzialariek zeiten dute seinaliak bidali. Eta komentau dut berua, beste seinale batzu daude. Orduan, seinale batzu bidali, zelula horiek pentsatzeko gorputzean daudela, eta ambiente fisiologiko batean daudela, eta ezurra sortzen hasteko. Eta hortan nahi galanean, baita hemen, Euskal Herrian, zentro ezberdinen artean. Eta hori da pixkat, inprimitzen edo fabrikatzen lor dezakeguna edo hortan aila, ez, lanian. Eta aipatu dut baita ere, hortaz aparte, beste zati badala ebakuntza virtuala. Ordenadorian iten dian simulazioak. Zeba simulazioak eta zeba orain, gaur egun dagoen kapazitatea simulazioak iteko ordenagailuak eta asko handiago dalako. Batzutan zinez gaitza da, deitzia oain dela 30 urte, eta oain, ez da inbeste denbora pasa. Zoi igual asko iritzen zaizu, baina ez da horren beste denbora pasa. Eta behitu ordenadorea nola aldatu dian. Lehen simulazio bat iteko bertzeanean egunak eta hilabetiak eta inbertzan azan oso sinplia, gaur egun oso gauza komplexua dazkau ordenagailu bidez itia eta horre laguntzen da gauzak aurre ikusten, predizitzen eta bar. Eta hor garriko izuet, baita ere Londresen neola egiten duen proiektutako bat. Orduan, hor komentatu dut, egiten dula lana umiekin buruko gaixotasuna zezken. Eta hau ezian, ume bat konkretu batzuk, pasatzen zitzaien zen buruko suturak, dezitzaiken itxi azkarregi. Gu berez jaiotze ganean, gure burua amoldatu iten da, ez? Edo jaiotze ganean, dazkagu plaketa ezberdinak, eta gure burmuina handitzen dijoan enean, handitzen dijoaz. Karo, horiek azkarri ditzuzenatzen badia, gure burmuinak ez dakalekua zabaltzeko, ez? Orduan, ebakuntza honetan itezan azan, sutura horiek berriro horiekin. Eta jarri implante batzuk aseguratzeko etzala isten, eta burmuinak lekoa zekala azteko eta zabaltzeko. Orduan hartako nola laguntze genien, zeiten nunik medikoekin. Baita genuen azan, lehenbizi irudi medikoak, ez? Esan nuena, eta hortik sortzen nuen geometria bat buruan. Kasu honetan interesatzen zaigun gehien bat ezurrak. Baina, claro, ez da bakarrik geometria materialare garrantzitsua da. Orduan, iten genuen beste gauza bazan, ebakuntzeta jun, eta normalian medikoek botatzen zituzten ezurrak bildu eta horiek analizatu. Orduan, horietako baten izan zen adibidez, mailatu nintzen da, eta lurrian bukatu nuna. Lehenengo ebakuntza jun nintzanean, jarri zuten 6 hilabeteko umia mailan gainean, da nila mailatu nintzen, ez errazia horretik. Gero ja, hobetu nintzen denborakin. Eta orduan zaite genuen, ezur horiek hartu, eta
mekanikoki ulertu ze propietate zezken. Zer dira, oso auskorrak, oso zurrunak, nolakoa dira zurra, eta gero, propietate horiek ordenadoriai eman. Eta hola lortzen genuen, 3D modeluak sortzia buru hauena. Eta gero, simulazio aparatu ezberdinen bitartez, eta software ezberdinen bitartez, adibidez simulatzen genuen, jarri ezkio implante mota batzuk, nola zabalduko zen burua. Eta informazio horrekin jute ginean medikoena. Obedia deigi dela jelanik, eta dira Inglaterrako zirujano honenetako batzuk, iten dituzten gauzen artean dira adibidez siamesak separatzia, eta horrelako gauza oso komplexutan iten dute lana. Orduan, gu haien da jute ginean informazio honekin, da esaten genien behitu, gure simulazioan arabera izan berko lukete. Korte horiek, olako zabaleran, jarri berrituzu implante hauek beste horiek jarri berrian. Eta gero haiek, horren arabera, erabakitzen zuten gauza bat edo bestia. Oso garrantzitsua zen, haiek oteziala gurekin egunero, iaia, lanian, ulertzeko hobeto gaixotasuna, ulertzeko ze tratamenduita zauden, eta baita guk ulertzeko haiek ze kapazitatea zezken. Batzutan, zuk ingenierio bezala esate duzu, 12,3 milimetro moztu berdia, esate izu egia, hor zaudenean ebakuntzan hori ezinezkoa da. Orduan, haiekin lan egiten olako gauzak asko hobeto ulertzen dira. Eta hemen ekarri zuet baita ere, beste lankide baten lana, nirtzaitelako oso interesgarria. Hau da Jorge Aramburu, baita ere egiten du lana, eta zarauztarra da. Eta honek egiten du lana minbizian inguruan. Beak analizatzen ditu, bera da ditua fluidoen dinamikan, baita ere simulazio bitartez. Eta etorri zitzaizkion, Iruñako klinikako mediko batzuk, esaten arazo batzuk zezkatela gibeleko tumoriak atakatzen edo aizeania. Eta zein kan arazoa. Haiek egiten dutena da, kateter bat, da tubo bat, ez? Tubo bat sartzen dute izterretikan eta jotzen dute gibelera arte. Baina, karo, haiek erabaki behar dute noraino sartu tubo hori, eta gero botatzen dituzte mikroesfera batzu dazken partikula batzuk, ez? Hor ikusten dianak hori, zangoia, partikula batzu botatzen dituzte, eta partikula horiek helburua da tumorera jutea eta irradiatzia, ez? Hartaka tumoreak txikitzeko. Baina ikusten zuten, batzutan ondo funtzionatzen zuela, eta beste batzutan, joan berrian partikula horiek tumorera, jute ziala gibel osasuntxura. Eta ez zuten ulertzen esaten zuten, beti leku igualean nahi da, eta ez du beti funtzionatzen da, ze bada, ez? Orduan, Jorgeek eta bere taldeak intzuten nahi izan zen, fluiduan simulazioan. Eta hori da, hor ikuste dezuna, gorrizko hori izango litzateke partikulatxo horiek, ez? Nola juten dira. Eta hor zertan konturatu zian, katetera muturra, pixkat atzera jarri ezkeo, 5 milimetro atzerago, jun berrian partikula guztik tumoreta jute ziala zati osasuntxura. Orduan hor konturatu zian, medikoek uste zuten, 5 milimetro gora bera, ez zara izango ez, hainbesteko aldia, baina konturatu zian, baietz. 5 milimetroko horiek ite zutela ikagarrizko aldia dena jutia tumorea edo ez. Orduan, oain, adegian da diseinatzen kateter berri bat, emango diena informazio hori medikoai eta hartaka medikoak edukiko dutela prezizio hori edo zehaztasun hori esateko oain botako ditugu partikulak. Eta horrek, pentsa minbiziak laguntzeko, ikagarrizko inpaktua izango dula. Eta, jake, aipatu izkizuetan gauza batzuk zeitea daken ingenieruek ez, medikuntza laguntzeko, pentsatu ez gaur egungo egoeran, igual koronavirusa pixkat aipatzea baita, ez? Egoera honetan, zer dakago itea ingenieruak. Eta bi adibidetxo ekartzi izkizuet horrekin. Bat, da, baita den beste lankide batzuk intzutena, lehengo urteko martxoa apirilean situazioa zegoenean oso kritiko, ez? Ziutan zeuden atope, ezin zituz ez ezkaten nahiko ekipamendu, eta hor lagundu zuten izan zen, arnasa hartzeko ekipamentuak sortzen. Nahiko simple, baina funtzionatzen zutenak. Eta hori pasazian, Iruñako klinikara, han behar hori zekenean, behar horrei erantzuteko. Eta lehenguan, honinkan intzeiten zun bidez, gaur egun nola iten dira bilerak, ez? Lagunekin nola elkartzea.
Zun bidez, doktorautza egiten honean, nirekin ikasi zuen beste lagun batekin, Mario George izena duna. Eta beha da Sheffielden, eta beha ere ingenieroa da. Eta oain egiten lana, farmazeutikekin batez ere AstraZenecak egiten du berak lana, ulertzen koronavirusako txertaketa honetan ze denboraldian onena. Oain entzuten da, lehenengo dosia eta bigarrenan artean ez dakitzen bademo pasa berdia. Eta batek esateko inporta dula, bestiak ez ez. Orduan, olako gauzak ari da aztertzen. Eta baita ere, hori da bigarren grafika, eta lehenengoa da ulertzen zenbatero berdeu txertua. Urtero, 2 urtero, zenbateko dosia. Denek dosi berdina, gaztiek gehiago, gutxigo, olako gauzak ari aztertzen baita ere ingenieroak datu guzti hauekin, azken finan estadistikak erabiliz, baita ere, matematika, probabilitatea, ulertzeko nola jokatu. Eta nola lortu txertaketa optimoa, dala denok nahi duguna. Eta, bueno, honekin eman dizkizua, pintzelada batzuk, pixka bat, pelau medikuntza hortan ze gauzaitea dauden, nola dakau laguntzia predikzio hortan, prebentzioan, parte hartzian eta pertsonalizazioan baitare. Eta, bukatzeko, nahi dizuet, bakarrik bat komentatu, guk gaur ikuste deunean, hain dela, 150 urteko argazkia iruditzen zaigu, nola bizizian orduan, ez? Eta nahi iruditzen zaigu, gure biloek ikusiko dutela baita gaur erdikoa, eta esango dutela, bai, olako teknologiakin ite zituzten ebakuntzak. Eta, espero dut zutako asko, egongo zatela urrengo paus hortan, eta zutako asko esker lortuko diala berrikuntza horiek, teknologia berri horiek, eta bar. Eta horretik, animatzei zuet, eta espero dut zutako baten animatuko dela osasun inguru aldera jutia, edo osasun inguruko teknologia aldera jutia, eta beste gabe eskerrik asko, hemen dotatik agostira arratzalde batian. Mila esker naia. Galderak egiteko unea dakagu, ez dakit animatuko zeate. Nik uste dut, aurkezpena pixka bat dinamikoa eta gauza desberdinak ikutzen ibili zaila, eta galde asko esan daitezke. Berak momentu batean aipatu du, erakutsi duzu argazki bat, ingenieroak, medikoak, zirujanoak, denak elkartuta gela batean, eta imaginatzen dut, oso jende desberdina, kultura, formakuntza desberdina, eta batzutan zailtasunak elkar ulertzeko. Hori ez da, argazki arruntari dudi, baina oso atzean lan asko dago. Zer esperientzia eukitzen nuen zuk, edo eukitzen dezu medikoekin eta zirujanoekin hitz egiterakoan, ingeniero batek edo biologo batekin edo hizkuntzak eta helburuak ere desberdinak izango dira imaginatzen dut. Oso zaila da arlo ezberdineko jendeakin lankidetzaitea. Oso garrantzitsua eta beharrezkoa, baina zaila baita. Azkenean, niretzako, ingenierio bezala ez, ekuazio baten jartzen baiazu, fenomeno. Ulertzen dut. Mediko batek ikuste borit esate du, honekin ez zer esaten honekin, ez? Edo mediko, adibidez, hasieran hasi nintzen juten, ukitzen zuten hastian behin, ite zituzten bilerak medikoek goizetan, pixka komentatzeko asteko kasuak, ez? Ze kasu berezi zeuden, ze zaitasun eta bat. Eta lehenengo gira jo nintzen, lehenbizi inglez ez dalako, eta gero, ibiltzen zituztelako abreviazio pila bat, enun ez dugu lertu. Eta apuntatu gauza guztik, eta gero interneten behitu, gaur egun olako gauzakitia dago. Eta oso zaila da lan egitea beste arloko jendeakin, ez bakarrikan mediko eta ingeniero, edo ze beti gertatzen da. Aizanean beste arloko jendeak nintzen lan egiten beti da zaila. Baina lortzen dian gauzak baita ere asko handiago dira. Azkenean, batez ni medikuntzarloan edo lan nahi da, teknologia medikuntzarlokoa, ez baino nintzeingo biologoekin eta medikoekin, soluzio horiek ez di aplikatzen azkenean. Ez baina ez lortzen haiek hasieratikan sorkuntza hortan notea, haiek egotea laguntzen eta zuri ideiak ematen eta bat, azkenean zerbait arrotza aurkezten diezu, zerbait haiek erabiltzia ez dakena eta horrek ez du balio zertako. Orduan, nik animatzen zaitu etorkizunean eozei arlotan lan egiten dezuela, beti eukitzia pixka bat ideia bestiekin hitz egiteko. Eta batzutan hori da igual, kuadrillako bat galdetzia, beste arlo
tekua edo beste zerbait egiten duna, pixkat, behitu, auto dakar, eta ze iruditzen da. Askotan, beste arloko jendean ideiekin ikusiko zuen, imaginazioare urrutillo iristia dagoela, eta gauza berriak sortzeko aukera gehiago dagoela. Esker, galderatxoren bat edo, hau, estatu batuetan gertatuta, eskuak altxeta egongo ziren berehala. Eta gu hemen beti, lehen da bizikoa. Zuek ze, galdera orokorrak. Medikuntza zenbat egin interesatzen zaizu medikan? Bale. Ingenieritza? Bien, eskerrak bat. Bale, beste bat, oso ondo. Eta gainontzekoek, bota zeak lotan interesatzen zaizu, edo ez dakizu indikan, Nik gauza bat galdetuko izuke pizka lasaitasuna emateko eta bat. Jakiunde, berez erakundea, zientzia, teknologia, artea, letrak, hau da, nazte borrezte bat, denetakoa, gizartean denetakoa gaudelako. Zuk ingenieritza industriala egin zenuen, baina gero bilizera kirofano batean sartuta. Esplikatu, hori ez da guztiz normala, baina bestaldetik ere pizka lasaitzeko batek aukeratzen du karrera bat edo ikasketa mota bat eta gero bizitza auskalo zerbideak hartzen dituen. Batzutan, lasaitasun eta baita ere aukerak ondo egin, baina lasaitasun osoz. Hori da. Nola hasi zinen ingenieritza industriala eta bukatu kirofano batean? Bai, baina, hasi nintzen ingenieritza azkenean gustatzen itzatelako fisika, mate, ez? Eta, orduan horregatik hasi nintzen ingenieritza. Ni hasi nintzenean, ez nekin bio arloan nahituko aukera hori egongo zainik, ez? Oain existitzen da bioingenieritza, baina orduan ez zeon. Baina gero karreran zehar, proiektuak atazian, eta eukin aukera, ikerketa talde batekin laguntzeko, beste leku bat ajuteko, hori Bostonea ajuteko, emaitira, eta han ikuste dituzu gauza diferentiak, ez? Eta hitz dituzu, behitu, hobekaidea lanean onta da. Berez, askotan, hemendikan nahi gure bat ez daten, behitu ze gauza guaiak ite dituzten bestiek, ez? Hango haiek oso pasiona sondatzen duna, baina hori nik ez detingo, ez? Baina kanpoan zaudenean batzutan animatu itezea olako gauzak eskatzea, eta kanpoan egola nik doktorautza lortzeko inuna, izan zen internetea jun, eta esan, behitu, biomedika suena guai, ez? Orduan behitu, Europan ze leku daude biomedika erakusten dudana, ingenieritza biomedikoa. Eta hola aurkitu nun, doktorautza inun taldia. Idatzen nion pertsona horrei, erantzuntzian, eta han bukatu nun. Orduan, nik uste importantia dela aukerei irekita mantentzia eta datozen bezala hartzen jutia. Nik uste dut geroz eta zailago dakazuela gauzak erabakitzia. Ze leheno, karrera batu zeuden, orain 1.000.000 bat. Eta aldezu hemen gelditu, kanpa, hau inbestia. Eta batzutan pixkat, igual bertigoa emato, ez? Hainbeste aukera aukitzia. Nik uste, inberdezena da, aukeratu zerbait, eta gero, aukera batu zen bezala, hartzen jun aukerak. Eta ez euki mentalitate itxi hori ez, nire plana zan, hau itia, hemeniko 2 urtera hau ingo dut, gero horrean jungo naiz, eta gero hau ez. Pixka bat, irekita eta aukerak hartzen jun. Pixka baita ere, anekdota bezala kontatzen izuet, ni ingenieritza izan da, mediko aldera jun izan, ez? Baina, Londresen daula baita ere, ezagutu nun mediku bat, mediku plastikoa zana, bere startupa irekiduna ketchup sanua sortzen. Esango jazu zer esto dakan medikuntzak eta ketchupa iten. Behar ikurritu zitzaidan, nahi zuela, ez zeudela salsa sanuak jendiantzako, eta behiekin gozutela, ketchup edo tomateke esto bat berrila, eta beste lagun batekin hasi zan, eta oain, hortan ditu lana. Eta airea saltzen, hango eroski ekibalentian esango deuna, eta horta dedikatzea, orduan, aukerak hor daude, eta animo. Edo baita ere etxetik anxautenok, posiblea kasu idaztea eta galdera bat bideratzea eta nik pasako nioke, nahi da galdera. Gero baita, nahi balin baituzue, ekarrituten modeloak edo ikusi, badakazue gerturatzea jake gutxi zaten, eta ikusi. Edo nahi bazue gero galdetu, horreztanean nahi behira. Posible da, ekitaldea bukatzen denean, zoze galdetu nahi balin baizue, denak etxita, itzalita, beran garapun eta galdetu. Hori ere, gure estiloa izaten da. Lasai da nortatik.
Bueno, ez dakit, zer horrela juritzen zaizue, edo norbaiti, edo zuri nahiara, zer gehiago kontatzeko. Zer intentzio da kasu datozen urteetan egiteko. Ez dakit, hori etnia... Datorren urtean, esaten maizute berriz jakimia datortzean, zer aldatuko zenuke. Edo zer espero dezu aldatuko dezula ikusita datorzen hilabetetan sartuta egiko zean saltzetan. Bueno, espero dut, horren gortian emango bat nuke txarlari okitzaibez bideo batzuk ezurra birsortzeko hortan, zebaina zigea proiektu horiekin eta bain lortu ditu kolaborazioak biologoekin da bat. Eta orduan, bueno, aberratatzen dian proiektuak eta mendikan urte betea esperimentu batzuk erakusteko aukera dakaten. Eta hori lortzen badeu, asko indugu. Oso ondo. Inorez da animatzen barruan? Bueno, dena eskerrik asko, eta hortzagatik. Eta nik uste, hemen zirula alako ekitaldiak, jakimia moduko ekitaldiak, eta gaur ingenieritza eta medikuntza, bestetan eukide zure beste gai oso desbainak ere, filosofia inguruan, adimen artifiziala, eta bat, hau da, koazen gizartera, oso gizarte aberatsa, oso gizarte desberdina, baina jakintza beharrezkoa da arlo guztietan. Hori da gure erronka eta hori da gure giltza etorkizunerako. Eta hori ikusi dugu orain pandemiarekin gertatutakoan. Jakintza behar dugu, zientzia behar dugu atzean, eta zientziari esker gure bizimodua erraztuko da. Pentsa zazue zailtasuna dazkagu une honetan, kanpora joateko, bidaiak egiteko, normal bizitzeko. Paskariak izalte horrein momentu honetan denok, eta nire ere bukatzerako dela jarriko. Duela, urtebete bat, ez da burutik pasaren, horrela esan bienek. Eta zientzia behar dugu, zientzia eta jakintza. Eta batzutan, ez da bakarrik zientzia, noski txertua sortzeko, ulertzeko txertuariek eta gaixoak nola tratatu, baina orain txertuak zabaltzeko, produzitzeko, banatzeko, zer zailtasunak sortzen ari dira. Eta hor, esaten denean kudeaketa egoki bat behar dela eta bat, hor ere, know-how asko dago atzean. Ez da batean sortzen. Orduan, ikasi behar dugu, beharrezkoa ditugu alako tresnak, eta azken finean dena da, gehiago jakiteko eta jakintza hori gizarteari pasatzeko. Ez da, gu patrikan eskultuan eukitzeko ezagutza. Hori ez da zientzia helburua. Zientzia helburua da, ikasi, garatu gehiago eta zabaldu. Beti zabaldu. Ados? Bueno, esker, benetan, ostia bat arratsalde batean hemen izateagatik, begiratzen naiz eta galderarik ez daudela justo berrogei inguru zautela eta mila esker zauten etxetik konektatuta eta hurrengo jakin mila arte, mila esker.